Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:00 7 minutu igaro diren honetan, Borussia Dortmundek eta Paris Saint-Germainek Dortmungo Signal Iduna Park futbol zelaian jokatu duten Txapeldunen Ligako finalerdietako bigarren norgehiagokaren joaneko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena ezustekoa eman da, Borussia Dortmundentzat izan da, eta honen bestez Alemaniarrek abantailarekin ekingo diote datorren astean Parisen jokatuko den itzuliko norgehiagoka horri. Aurreko norgehiagokei begiratuta batetik Borussiak Leipzigen aurka 4-1 galdu zuen, aldiz Paris Saint-Germainek 3 berdindu zuen, hain zuzen ere Le Havre taldearen aurka. Frantziako ligan bi taldeek logikoa den moduan, batetik Borussia Dortmundek jada ez du ligarik irabazteko aukerarik, Bayer Leverkusenek irabazi egin duelako Alemaniako liga, eta Paris Saint-Germainek ia eskura du Frantziako liga. Beraz, jokalari guztiak gaurko norgehiagoka honetarako gorde dituzte, eta hain zuzen ere hori 11-koetan isladatu da. Borussia Dortmund edin terzitzen taldea Gregor Kobelekin atera da tepean, lauko lerroan atzealdean Rierson izan da eskuinaldetik, Matzen ezkerraldetik, Hummels eta Slotterbeck atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Sabitzerrek eta Emre Txanek, erdipuntan aritu da Julian Brandt, eskuinaldetik Jadon Sancho, ezkerraldetik Adeyemi eta goian, aurten denboraldi gozoa izaten ari den Füllkrug. Eta Paris Saint-Germainen aldetik berriz, Luis Enriquek 11 jokalari hauen aldeko apustua egin du. Donnarumma izan da atepean, lauko lerroa atzealdean Nuno Mendes ezkerraldetik, Arraf eskuinaldetik eta Lucas eta Marquinhos atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan aritu da Bitina zelai erdian lagunduta Fabian eta Zaire Emery zituela, ezkerraldetik Barkola aritu da eskuinaldetik Dembele eta goian Kylian Mbappe. Norgehiagoka hasiera Borussia Dortmundek egin batean dominatu duela esan daiteke, Paris Saint-Germainek ere sortu ditu aukera batzuk, baina orokorrean partida oso parekatua ikusi da, bi taldeak erasokor, baina behar bada puntu batetik aurrera, 15. minututik aurrera edo, Paris Saint-Germain erasokorxeago ikusi dugu. Ousmane Dembelekor izan ditu pare bat aukera, baina gaur egiari zor, Frantziarra ez da batere fin ibili jokaldi horietan. Golaren aurrean benetan ez da fin ibili esan dugun bezala, eta gainera Paris Saint-Germainentzat iaia albiste guztiak lehen zatian eskasak ziren, izan ere Kylian Mbappe bera ere etzen jokoan bat ere parte hartzen ari. Borussia Dortmundeko taldeak erabat galarazita zeukan Kylian Mbappe gaurkoan, eta lehen zatia benetan azteko modukoa izan da orokorrean Paris Saint-Germainentzat, naiz eta aukera batzuk sortu dituen esan bezala. Kontutan hartzekoa batez ere lehen zatian Adeyemik egin duen lana ikeragarria izan da, berez eskuinaldetik, ezkerraldetik jokatu du erasoan, hor Ousmane Dembelek jokatu du Paris Saint-Germainen aldetik, eta benetan lan ikeragarria egin du Matzen lateralari laguntzen. Ikeragarria izan da, Adeyemik ia lasterkaldi guztiak irabazi dizkie bai Arrafi eta bai Ousmane Dembeleri, eta horrez gain arriskua ere sortu du erasoan. Aurten Borussia Dortmunden nabarmentzen ari den jokalari horietako bat da Adeyemi, eta gaurkoan beste behin ere hori erakutsi egin du zelaian. Eta Borussia Dortmundentzat hain zuzen ere saria 36. minutuan iritsi da. Slotterbeckek ametsetako gozokia ipini dio Füllkrugi, honek bikain kontrolatu du, eta gola olean daramanez Donnarumma gainditu benetan baloi luzea ikusgarria izan da. Egia da Paris Saint-Germaineko atzealdea nahiko despistatuta harrapatu duela, une horretan Paris Saint-Germain baitzen hain zuzen ere erasoan zebilen taldea, baina atzealdea ere oso aurreratu da zuten Paristarrek, eta hor Slotterbecken baloi ikusgarri horri erantzun bikaina eman dio Füllkrugek, eta
Horren ondorioz lehen gola egin du Borussia Dortmundek. Paris Saint-Germainentzat hor gainera albiste txar bikoitza iritsi da, zergatik Lucas Hernandezek min hartu duelako. Lucas Hernandezek hain justu ere Füllkrugek baloia kontrolatu duen unean oina sartzen saiatu da baloia hortikan ateratzeko, baina oina sartu ez eta min hartu du, gero jarraitu du apur bat, baina berriz ere lurrera bota da eta horren ondorioz 42. minutuan entrenatzaileak Luis Enriquek aldaketa burutu behar izan du eta Beraldo atera du futbol zelaira. Egia esan Lucas Hernandezen norgehiagoka ez da fina izan, orokorrean lehen zatian asko sufritu du Füllkrugekin eta bere ordez Beraldo atera da eta ez du askoz ere hobekiago egin, norgehiagokan zehar. Gaurkoan orokorrean Paris Saint-Germainen atzealdea oso ahul ikusi dugu, Borussia Dortmundek aukera oso arriskutsuak sortzen zituen eta hainbatean hori euren erruz izan da, baina hainbatean baita ere Paris Saint-Germaineko atzealdea ez delako fin ibili, batez ere erdirak eta asko egiten zituen Borussia Dortmundek eta ia denak errematatu egiten zituen atera, eta horrek esan nahi du ez Beraldo eta ez Marquinhos ez direla bat ere fin ibili. Bigarren zatian Paris Saint-Germaini erabat entxufatuta sartzea eskatzen zitzaion, erabat norgehiagokan sartuta, alaxe sartu dira hainbatean, baina 50. minututik aurrera partidaren kontrola ia erabat hartu dutela esan daiteke ez, ia jokalari guztiak erasora joan dira, Zaire Emery eta Fabian bezalako jokalariek beste aurrera pauso bat eman dute, Nuno Mendesek eta Arrafek ere egaletatik igoera gehiago egiten zituzten, batez ere Arrafek, eta 51. minutuan hain zuzen ere Kylian Mbappek zutoinera jaurti du baloia, lehen zatian esan dugu desagertua ari egonda Frantziarra, baina bigarren zatian jada baloia hartu duen lehen aldian eta araia zapaldu duen lehen aldian, izkin egin dio Borusiako jokalari bati, baina baloia zutoinera joan zaio eta gero aldaratzean Fabianek berriro ere zutoinera jaurti du. Egia esan, hori izan da Paris Saint-Germainen bigarren zatiko aukerarik garbiena egin batean, eta hortikan aurrera Paris Saint-Germainek jarraitu du eta hor Borussia Dortmundentzat oso garrantzitsuatzen atzealdean mantentzea, ez une hori nabarmen Paris Saint-Germainena zelako, eta jakin izan dute atzealdean egoten, eta gero gainera berriro ere euren unea etorri da 63. minututik aurrera edo, eta ia esan oso ongi neurtu ditu denborak gaurkoan Borussia Dortmundek. 65. minutuan Barcola kendu du, Bartzelonaren aurkako kanporaketan askoz ere sartuago ikusi genuen norgehiagokan, askoz ere parte hartzaileago, gaurkoan ere fin aritu da, arean izan ditu baloi batzuk, areaz kanpo ere izkin egiten eta fin aritu da, baina ez da behar bada Bartzelonaren aurkako norgehiagoka horretan bezain erabakigarria izan gaurkoan Barcola, eta postu berean jokatzeko Kolo Muani atera du. Egin batean esan daiteke Kolo Muaniren postua behar bada ez dela hori, ez behar bada Luis Enriquerentzat hobea izango litzakeela Kylian Mbappe apur bat ezkerralde horretara bota eta Kolo Muani aurrekaldeko postu hori hartu. Ez du horrela ikusi Luis Enriquek, ikusi du Kylian Mbappek postu horretatik ere arriskua sortu zezakeela, baina Kolo Muanik egiari zor ez du bat ere arriskurik sortu postu horretan. Ez dio ia bigarren zatian atera eta kontuan hartuta eta fresko atera dela kontuan hartuta Borussia Dortmundeko atzealdiari inungo kilimarik egin, eta benetan ez da ona izan Kolo Muaniren sarrera, eta bi horiek izan dira Paris Saint-Germainek norgehiagoka osoan zehar egin dituen bi aldaketak. Kontuan hartu behar da, lehen esan dugun bezala, asteburuan ia jokalari guztiak bitaldeek erreserbatu egin zituztela, egin batean Dortmundek pixka bat gutxiago, eta hori aldaketetan ere nabaritu da, baina Kolo Muani atera denean Dortmundek erasoan jarraitu du, Adeyemi eta Sancho lehen zatian bezain fresko zeuden, Julian Brandt ere partidan oso sartuta, eta batez ere partidako gizona, kasu honetan Füllkrug, oraindik ere min egiteko zegoen, buruz izan du aukera bat, beste bat ere Marquinhos ikeragarri ongi, barkatu ez hori Julian Brandtena izan da, Marquinhos ikeragarri ongi gurutzatu den une batean, eta egin batean
PSG gaur zerbait positiboarekin geratu behar badu, naiz eta partida galdu, oraindik ere bizirik daudela eta Parisen egin batean partida oso desberdina izango dela, baina egia da atzealdean asko hobetu beharko dutela, batez ere ikusi delako nola Borussia Dortmundek hegaletatik sekulako mina egin dion, eta behar bada hor Arrafek eta Nuno Mendesek erru bat edo izan dutela esan daiteke, Fabian eta Zaire Emery ere gainera estalduretan eta ez dira bat ere finibili gaurkoan, eta hori hobetu beharra dauka Paris Saint-Germainek. Arrafek lehen zatian eduki duen aukera hori izan da behar bada bere gaurko agerpenik nabarmenena, gerora oso gutxi ikusi dugu bai erasoan eta bai atzealdean, eta Kylian Mbappé esan dugu bezala naiz eta lehen zatian finarituen, bigarren zatian ez dugu bat ere ongi, lehen zatian ikusi ez den bezala, bigarren zatian hobeto xeago, baina gaurkoan ez du zorterik izan. 83. minutuan Adeyemi kendu du esan dugu, sekulako norgiagoka, bai erasoan eta bai atzean estaldurak egiten, bai Dembele eta bai Asraf oso ongi gelditu ahal izan ditu, egia da Ousmane Dembelek lehen zatian aukera batzuk izan dituela, baina ez da goleatzailea Ousmane Dembele, gainera badaramatza hilabete batzuk golararekin nahiko erlazio txarra eduki duena, edo Bartzelonarekin ere izaten zituen honelako gora beherak, eta Parisekin ere berdina gertatzen zaio, eta beste ezaguntzar bat atera da kasu honetan Marco Reus hain zuzen ere, Borussia Dortmundek txapeldunen ligako finala jokatu zuen egun horretan, Bayernen aurka orain 11 bat urte, bertan zen Marco Reus, eta benetan pozgarria oraindik ere Borussia Dortmunden ikustea, ibilbide oparoko futbolaria. Eta 87. minutuan Riersonek min hartu du, egin batean asko sufritu du, baina Adeyemik esan dugun bezala ikeragarri lagundu dio, Marius Wolf atera da, ez Roisek eta ez Wolfek ez dute euren erdia emateko ere aukerarik edo betarik izan, gero ere Julian Brandt kendu du, Brandten hor gehiagoka hor erdipunta horretan, askotan ere egalera joaten zen, benetan gaurkoan Borussia Dortmundek erakusi du sekulako kalitatea duten jokalariak dituela, eta inbatean hortikan min egin diezaiokela Paris Saint-Germaini itzuliko norgehiagokan ere kontuan hartuta askoz ere zulo zabalagoak izango direla, hasieratik Luis Enriqueren taldea golaren bila irtengo delako une oro, eta oso egoskor, eta hala irten behar du, bestela hemen barkatzen baduzu gaurkoan ikusi da, odolkiak ordainetan etortzen dira, eta azkenik Füllkrug kendu du hain zuzen ere esan dugun bezala norgehiagokako gizona, Mokoko sartzeko, Mokokok horixe pare bat jokaldi edo izan ditu, baina orokorrean apur bat denbora galtzeko edo Füllkrugi atxeen apur bat emateko atera da, baina benetan Borussia Dortmundek txalotzeko norgehiagoka egin duen batean, hor behar bada penatuko dira, ez itzuliko norgehiagokan izan dituzten aukera batzuk eta barkatu izanaz, itzuliko norgehiagoka oso bestelakoa izango da Paris Saint-Germain denaren bila irtengo delako, finalera sailkatu beharra daukate Luis Enriquerenek, Mbapperen azken bala izango da ziuraski aurtengo hau, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Parisek jarraitzen du favorito izaten, baina egiari zor Dortmundek ere Parisek uzten dituen zulo horiek ongi baliatu ditzake eta ez ustekoa eman. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan behar genuena, hurrengoan gehiago izango duzu bitartean ongi izan, agur.